Eta maialen, gura duzun neurri eta doinuan, 3 bertzotarako gaia, honako hau. Itzultzeko garaia da. Itzultzeko garaia da. Beti berdin amaitzen ote da, etorkinen pelikula, bukaeran bat idatzi alda, geronek ez dakigula. Ekuadorren saldu ziguten, arrakastaren formula, eta orduan Espainiarantz jarri genuen brujula. Zenbat ate jo ote ditudan, zenbat ofizina zula, zenbat etxe garbituta, zenbat zaindu dudan kalkula. Han miseritik iesieta, hemen krisia mardula, balirudike guk pobrezia, gurekin dakarkigula. Etxerik etxe, garbitzailez, nun bizi berria hasi, hemengo jardun modua egin, eta ohiturak ikasi. Dena beltzean paperik gabe, dena murritzta eskasi, asko dutenen etxetan ere, ezin asko irabazi. Nere burua esaten nion, horrela noiz arte aizi, Euskal Herrira ere heldua, nahiko miserita krisi, eta hemen justu egoteko, nahiago han justu bizi, bileterako adina diru, bildu behar det lehenbizi. Papel ofizialak falta ditut, berdin bilete papela, nere lardaska eta lan txiki, moldatzen naiz dena dela. Han dauzkat aurrak han
familia, anetxe baten epela, ta itzultzeko garaia daia, garbikusi dut horrela. Euskal Herrian hainbestek jarri, didate keinu ospela. Beste batzuek abegizartu, ezin ziteken bestela. Eurak inoiz migrante badira, argi izan dezatela. Guk hartuko ditugu eurek gu, hartu gaituzten bezala.